Bergarak altxor preziatu bat dauka kultura ondarean. Eta herriko talentuan jaiotza hamarkadeetan zehar musika eta dantza eskola izan da. Irea eta Iraitz bezalako ikasleak euren ametsak jarraitzen dihardute hemen eta Leire irakaslean eskutik euren talentua garatzen ari dira. Eskolan jolastu, ikasi, irudimena landu, emozioak sentitu eta elkarrekin musika eta dantza sortzen ibiltzen gara maitasun handiz. Horretan dihardute Aritz, Nerea eta Jon, ondo pasatuz, herriko kultura ondarea handitzen. Bitxor Nekane eta Josune bezalako irakasleak zure ikaste prozesuan bidelagun izango dira bertan bihotz eta pasio dana emanez. Ez galdu aukera! Zatoz Bergarako musika eta dantza eskolako komunitatera eta bihurtu zure ametsak egin. Gurekin musika eta dantzaren bitartez hasi, hezi eta biziko zara.